Ni naiz ez izkutatuko, eta ni naiz ere egongo burua altzatu gabe. Batzuen gatik izango balitz, nahiago luke gu bezalakoak edo nire kasuan, ni zigor permanente batean bizitzea. Inoiz ez burua ez altzatzea. Une oro ordaintzen egon beharra. Hau betiko luzatzea, edo bestela beste aukera hori ez gertatzeko da, ni desagertzea. Esan nahi du desagertu izkutatu, zentzuan, ez dut izango bestean. Nik esango dizut ere, olako momentu batean, naiz eta oso aparte nengoen mediotatik, baina, bueno, izorbete llegatu zitzaidan, llegatu zen une bat, nun nik ulertu nuen, zer den buruaz beste egin nahi izatea. Ez nuen sentitu beharra, ez da hori, baina da, sufrimendu hain handia denean. Bukatzea nahi duzu, bukatzea. Osea, hau bukada dila. Badakit babesak egon zirela ere, bai, medioetan, zutabeak, babesa jaso nituen sare sozialetan, oraindikan irakurri eta erantzunez dituan babesak, hori guztia egonda. Baina ezin dut ukatu ere kontrako ere gertatu dela, egonda ankerkeriaz ere tratatu duena gaia, eta egonda ere ez ikusiarena egin dena. Hori dago. Eta nik uste dut orokorrean ere, nire kasuan, nabarmen, baina olako arazoak daudenean, beti dago jendea gaizki tratatuko zaituna, beti egongo da jendea ez ikusiarena egingo duena, buelta emango duena aurpegiarekin ikusten zaituenean. Ni momentu honetan, politika zentzu zabalean nire zainetan dago. Beste gauzetatik urrun biziko naiz.